Xibolekiak eta sanfirizekoekin. Orduan ez alduko oroitzen gaborretako sargoria, iraiak 12 pizti zaurituak, bihotza bistan zuzenean mina edo nondolua piztu telebistan. New York, Afganistan, euriak hauan belatzak zeruan, munduan urtean hilko balira, gorze zirumila, baina ez da berdina horiek egunero hiltzen baitira. Ez dute gau ez da beste, eta egunero esnatzen dira, amaika iraila mila bakar, gora begira, egunero altzatzen dira. Amaika iraila mila bakta, eta bakarrik bizi naia.
herriak existitzen dira, kontra izen derzero gunetik ekualdera, anezin da leiotik burua bota, izutzen bazara, atetiko izero gozea.